Arratsaldeon, Ordizia, Arratsaldeon, Goierri eta Arratsaldeon, Bertsozale, ondo entzuten da? Ados, ekin egingo diogu, sarrerako hitz batzuk egingo ditut lehenik eta ondoren aurkeztuko dizkizuet gaurko 8 bertsolariak. Ongi etorri, Goierriko Bertsozale Elkarteak eta Argiberri Elkarteak antolatutako finalisten saiora. Saioa beharroa da luzetxo joango den beldurrez hor elkarrekin izketan aritu gara, eta hasierako agurra 8 egin ordez 4 egitea. Erabaki dugu guztion artean, beraz, zatozte lehenengo agurra eskaintzera mesedez, Aitor Mendiluze, Alaia Martin, Joanes Ilarregi eta Amets Arzailuz. Arratsalde on goierritarrak, harritu egin naiz harritu, kiroldegian obrak eginda, alere ezin kabitu. Txapelketaren ondoren honek, birakurketa ditu. Finalak pasa egiten dira, eta bertsoa gelditu. Beno zabaldu dugu teloia, aze kartela, aze balkoia, kontuz kantatuz bila dezagun, ereiteko arrazoia, ereiteko arrazoia. Bertsoak bere edukitzen du, berdin bea, berdin goia, txampaina eta polboroia, ea dotore irteten zaigun gaurko bertxoko tiloia, gaurko bertxoko tiloia. Zemuz gaude Goierri ederki seguru, zeru urdinak sarri ikusi ditugu, eta gaur lur urdina dugu buruz buru, baina lasai entzule ez puf ez apuru, zeruetara igo behar baitzaitugu. Aspaldia hasia oinez 40 urte gutxinez, ederra zara adinez, bersolari eta bersozaleak, loturik baikaude muinez. Formula ona da zinez, bizitza kantuz ereinez, gozatuz eta eginez. Oltzako zaharrena eta gazteena hartuko ditut lehenengo ofiziorako, zatozte Aitor eta Joanes, mesedez. Aita semeak zarete, Aitor, aita eta Joanes semea. Eguberri eguna da, abenduaren 25. Familiako bazkaria duzue, eta bazkaltzen hastear zaretela, telebistan eman dute Donostian hil berri duten gaztearen albistea. Bi labanka da hernaniar gazteari, bat bularrean eta bestea lepoan, diskoteka batetik, atera ondoren.
Joanes, zuk ere hilduten Lukas gaztearen adin berbera duzu, eta bapatean zure familiako denen begiradak zuregana zuzendu direla, ohartu zara. Bereziki Aitor, aitarena, itxatxi zaizu. Begirada xamurra eta babesgarria dela iruditu zaizu, baina eraberean beldurra antzeman duzu aitaren begietan. Gertatua gertatu, ta jakin denean, ziztada sentitu dut nere barrenean. Zorionez hortzaitut zu aldamenean, baina orain ulertuko dezu azkenean. Aita esna egotea zuzato zenean. Aste burua helduta, kanpora atoan, edo zein herritara, kuadrilan autoan. Zukezkaz hor non baiten, gabiltzalakoan, zergatik begira da, beltz hori gaurkoan. Lehen aldiz notizia ateratakoa. Zergatik ari zaidan, begirada belzten, berri batzuk kostatzen delako irensten. Askotan esan dizut, ta ez dezu sinisten, etzen zure kasua ta eskerrak ezten, baina Joanes Lukas zeu izan zintezke. Ni izan nintekela daukazu iritzi, kaletan baita hainbeste biolentzita krisi. Bizitzangan pentsatu behar dalen bizi, naizta onik nahi dudan etxera iritsi. Aita beti beldurrez ezin gara bizi. Beldurra proiektatzen ari naizu gana, pentsa barru barrutik irtetzen zaidana. Alako berri batek pizten dit alarma, poltsikuan zeraman laban edo arma. Festara joaten denak zertako darama. Kasua aztertzera orduan goazen, poltsikoan zeukana laban zorrotz bat zen. Gero horrelakoak zaizkigu gertatzen, bereizten jakin behar da, bi bandoz banatzen, zure semeak ez du alakorik hartzen. Inoiz ez aldiozu borrokariekin, ta ez altzera lotuz etorrenarekin. Badakit ez da ezer konpontzen horrekin, baino arren esaidazu
mesede zinegin, itzegingo dezula kuadrilakoekin. Itzegin behar badut, ala izan bedi, ateratzen baikara, agian gehiegi. Baina adin honetan ez alda zilegi, erne ibiliko naiz, zabalik bibegi, tazuk ohean lasai, lo egin gabe segi. Amets, Goierriko herri txiki bateko agure bat zaitugu. Bakarrik bizi zera, ondo ezik sentitzen zera eta medikuarengana joateko txanda hartu duzu. Sartu orduko ohartu zara zure orain arteko medikua falta dela. Neska gazte batek egin dizu harrera, alaiak. Buenos días, pase, señor, esanez. Betiko erizainaren bila ari zara, amets, baina ez da mediku gazte erdaldun hori baino ageri. Alaia, berehala ohartu zara gertatzen ari denaz, eta gertatuko denaz. Bi aste dira herri txiki honetara esleitu zaituztela. Eta egunero egoera diglosiko berdinaren aurrean tokatzen zara. Titulu bat dut, konsulta mai bat, tartatzeko gaitasuna. Alegintzen naiz zaintza eskaintzen, ta tarteka maitasuna. Baina atea zabaldu eta nolako begirazuna. Txuri-txuria geratu zara, zer da gertatzen zaizuna. Ni bezalako txori gaixoak bizi gara sasiz sasi. Hor zaude zeure fonendo berri, erraminta ta fantasi. Fakultatean bosei bat urte pasako zenuen kasi. Asko jakingo duzuzuk baina dena etzenuen ikasi. Ene atea pasa orduko ze begirazun ze tratu. Nahiko distantzi eduki dugu gure lehenengo kontaktu. Baina hauxe da egoera ta beraz lehen bailen onartu. Ez enuen euskera ikasi, ta eninduten behartu. Bizitzan egoera usufritzen hasi nintzen ni aspaldi. Bestek guri kasurik ez da gubeti besteri adi. Etzintuzten ez behartu beraz talotu zinen lanari. Ta muturrok erra jarri behar kulparik ez daukanari. Ni ere gaizki senti ninteke ez arro eta ez alai. Baina horrela da ta ez dut behar, hainbeste mespretxuta epai. Hizkuntzaren bat menperatzen dut, beraz egun zaitez lasai. Zure bihotzeko hizkuntza ez baina,
berez bihotzarena bai. Baina bihotza aspaldi hontan taupadaz daukat motela. Arnasa ere eltzen zait baina ez tarriz erditotela. Tragoren batzuk egiten ditut justuan daukat gibela. Olaxenago gutxi gehiago nere hizkuntza bezela. Zure bihotzak bularka jolan ezaldu askikabida. Baina poliki joan gaitezen eta zauritik zaurira. Sagardui kronometro batekin etortzen da atarira. Bi minututxo baino ez dauzkagu eta joan zaitez arira. Lasai arira joango naiz ni, edo orratz zorrotzera. Babai nahikoa gaixo etorri naiz esan dizudan antzera. Baina berdin du ez egin kasu olaxenoa etxera. Ze sendatzera etorri naiz ni ez gehiago gaixotzera. Internet bidez, bideo dei bitartez, elkarrekin ligatzen ari zarete. Orain arte, WhatsAppetik aritu zarete, baina gaur pausoa emateko garaia dela eta pantailaren alde banatan zaudete. Biak ezkongabeak eta biak semealabarik gabekoak zaretela aitortu zenioten elkarri. Pixu batean jabe ere bazaretela, lan finko bat baduzuela. Elkarrekin hizketan ari zaretela, aurrez, aurre, elkarri begira, bapatean 11 urteko mutiko bat sartu da sustrai dagoen gelara. Sustraik berehala pantaila jetxi du eta konexioa eten eginda. Irudia berehala galdu da, baina audio seinalea ez. Eta zuk Nerea argi entzun duzu, entzun duzuna. 5 minutuz zai egon zara, ea berriz noiz konektatuko zen sustrai, eta konektatu da noski. Nork hautsiko du isiltasuna? Hasierako zita, horren ondo junda, bapatean pantaila, jeitsi duzu pumba ta ume ahotsen bat, atzetik entzun da, oso inteligentea zure txeko rumba, oso inteligentea zure txeko rumba. Somatzen nun zeundela, aurretik begira, ordea ezin eman, behar zen segida. Ez etzen rumba, katua zen tira, ta pantalla ez dut jeitsi, bakarrik jeitsi da, ta pantalla ez dut jeitsi, bakarrik jeitsi da. Katu oso handiak, hazi oi dituzu, nik eman nahi nizuke, egun baten musu, ta geratuko garen, egunean aizu alfombraren azpian, gordeko alduzu alfombraren azpian,
gordeko alduzu. Naiz perfekto agertzen, garen argazkian denak mudatzen gara, geure narrastian, ta ezaztu elkartzen garen arrastian, denok dugula hautsa, alfombra azpian, denok dugula hautsa, alfombra azpian. Nik neure hauts guztiak, jaso ditut neurez etxea garbi daukat, gaztelu bat legez alergia pitxin bat, bai badaukat berez katuei apurtxo bat, baina umeei ez katuei apurtxo bat, baina umeei bale esageratu, dut nik nere doaiz, profilean gezurrak, txertatu ditut maiz. Bai iru seme dauzkat, xan joneta ekaitz, neure gezurta guzti, benetakoa naiz, nere gezurta guzti, benetakoa naiz. Beraz, oin iru ume, kontuz adi kasu, pantailaz bestaldean, beldurrez naukazu gezur handiegia, ez ote da aizu iru ume dauzkazu, ta laugarren azu iru ume dauzkazu, ta laugarren azu. Babai alaxe nabil, ni ume trazetan antzeman ote duzu, nere solasetan, baina sartu aurretik, tema eskasetan, egin nahi altzenuke, ume jolasetan, egin nahi altzenuke, ume jolasetan. Bai ipini gaitezen, bikoteen plantan dardara sumatzen dut, beko zapatan naize, baina lotxatu izan naiz, sarri pantailatan hemen ez garasiko, aurrak lez lauankan hemen ez garasiko, aurrak lez lauanka. Beraz buka dezagun, gero arte esanez, baina ados gaitezen, lentzitako planez, ni bertara joango naiz, onena emanez, ta zuk esan semeak, eraman ala ez, ta zuk esan semeak, eraman ala ez. Eta lehen jirantako azkenengo ofizio osatzera zatozte bi ertzekoak, Maialen eta Julio. Maialen, zuri beste askori pasa izan zaiguna pasa zaizu. Oporretan, hasizera urtearen balantzea eta urte berrirako hobetu beharreko gauzei erreparatzen, papelak errepasatzen, karpetak txukuntzen eta ostras. Kotxeko azterketa teknikoa alegia ITV-a kadukatuta edo iraungita daukazula ohartu zara. Badia bost bat hilabete kadukatu zaizula. Hartu duzu ordua eta joan zara presaka Beasainen jarri berri duten gunera.
Urdurizoaz, Maialen, baina txofer ausart eta seguru baten itxurak eginez, abiatu zara Julio langileak agindu dizun lekura. Hasi zarete, ies odiarekin edo tubo eskapearekin, zer moduz doa? Amasei urte dauzka eta banaukan kezka, nahiko ahatua dut nere forfiesta, azeleratu dut ta enezeke festa, gasolia ondo erretzen du oi ona da ezta, gasolia ondo erretzen du oi ona da ezta. Forfiesta ongi da bil Maialen maitea, tuboa ongi dauka soinua takea, baina leiotik zenai duzu esatea, itxizazu barruko tubo eskapea, itxizazu barruko tubo eskapea. Argiak beiratzera gero daramaki, ta indarra falta omen zaio bitan bati, kinu egiten dizu jatorra izaki, aldika bestea ere piztutzen badaki, aldika bestea ere piztutzen badaki. Nik uste dut argiak primeran ditula, baino hartu dut papera beitu matrikula, epea pasa zaizu zertan disimula, nik uste dut argi bat funditu zaizula, nik uste dut argi bat funditu zaizula. Matrikulai begira altzaude berago, numeroa jatuekin ez dago arraro, epea pasadala esan du akabo, esese izateko hain gaizki ez dago, esese izateko hain gaizki ez dago. SS-koak ziren provintziano finak, zure kotxeak dauzka bere aleginak, baino aizu matrikulak hain daude zikinak, aurretatzekoa ez dira berdinak, aurretatzekoa ez dira berdinak. Kotxea hautsez bete eta frente ilunak, matrikula zaharrak eta ajedunak, kontabilizatzeitu parean ditunak, aurrekoak urteak atzean egunak, aurrekoak urteak atzean egunak. Bi matrikula berri gauza segurua, erruedake berriak zeizu zeapurua, eta konpondu behar kapot ingurua, badezu nun gastatu txapelan dirua, badezu nun gastatu txapelan dirua. Badaukat burua eta badaukat lepoa, kotxea da ez dudana horren balekoa, pegata kilometro eta se askakoa, hortxe falta zaidana ITV-koa, hortxe falta zaidana ITV-koa.
Zu kantatu berso bat beti gixan ongi, tabarkatuko dizut multa bat edo bi, aurtengo pegatina txuri eta hori, emango dizut baina ez esan inori, emango dizut baina ez esan inori. Alaxe dio hasierako sarrerak, ordiziaren jatorria. 40 urte bete dira aurten ordizia izen ofizial izendatu zutela. Herriaren tradizioa aitortu eta ezagutzen zen izenik zaharrena berreskuratzeko nahia zen arrazoi. Garai hartan demokrazia ezarri berria zela, euskal kultura sustatzeko eta bultzatzeko beharra sortu zen, besteak beste udalerrietan aintzinako euskal izen zaharra berreskuratuz. Proposamena Eusko Jaurlaritzan aurkeztu zen eta 1982ko urtarrilaren 4ean baimendu zen ordizia izen ofizial izatea. Jolas modura planteatuko dizuet, nik abia puntua jarriko dizuet eta hortik aurrera zuek nahi dezuen bezala antolatu. Maialen eta Aitor batetik eta Amets eta Julio bestetik, bikoteka. Maialen eta Aitorrek esan beharko dizkigute kopletan egin nahiko bazenute, lehen ze izen zeukan ordiziak, hemengo mendiren bat ezagutzen ote duzuen, eta ordizin ze ospakizun ezagun egiten diren. Asmatu gabe baietz asmatu, tatita astera guazen, gutxikiago ginen garaian ordizi bila frankazen. Baineuk ere ala ikusten nuen tren barrenean geundela, estazioa bezain luzea zen izenaren kartela. Seguru ez dakitzen bat biztanle, baina hasiko naiz serio. Beasainek baino gutxi xio eta ataunek baino geixio. Gaur mila daude saio honetan gehiu ezin dela kabitu. Proportzioan baldin badoa 100.000 izango ditu. Bide hortan gora juan ezkero lazka omen dira lagun. Sarriagotan egon zeraten merien datzen oiangu. Txindoki ere izan ziteken datu bat badago eta ni igo naizen denetan zegon ordiziarrez beteta. Memoria egintan eri joies datorkit ba izen gisan, herri hontan bizitzea beti ezpaita jolasa izan. Zu politika aipatu duzu eta nik kulturarena, ordizi ez alda jaioterri alaitz sarasolarena. Ta jaiak aipatzen hasi ezkero, Santa Ana bada ez da. Bideotxat bidez ezagututa ezkontzen direnen festa. Festa zaleak zeratezuek hori ezin daukatu. Santa Anatan asten zerat eta euskal jaietan bukatu.
Ta lengo izenari jarraika armarriari igurtzi. Ez dakit baino aukeran hobe harri askota arma gutxi. Nik elegante ezagutzen detordiziko armarria. Aurrean zera batzuk dauzkata atzegaldean harria. Lazka ordizi eta behasain ilea bat dira arraio. Martxauntan laister beste izen bat asmatu beharko zaio. Ni galdera bat daukat zuen zatorra hor prueba berria. Zertzen lehenago kafen fabrika edo atzeko herria. Aitorre galdera bat egin du zer erantzun ez daukat nik. Nik enekien herri honetan kaferik egiten zani. Nik ez kafez armarri ez bizan lehakintzaz justutxu nago. Ni finalera enintzen sartu neri ez eskatu gehiago. Wikipediai, seika, jarretuko dugu. Sustrai, zuretzat ez dakit zer den bertsolari izatea, baina badakizu Wikipediaren ustez zer den bertsolaria. Bertsolaria euskaraz bertsoak improvisatzen dituen pertsona da. Aldi berean dira abeslari eta bapateko olerkari. Bakarkako lanak egiten badituzte ere, askotan bikoteka ere aritzen dira. Bertsoak alternatiboki abesten direlarik. Bertsolariek plaza askotan parte hartzen dute, modu informalagoan herriko jaietan edo bertsoafarietan, edo era formalean herrialde zein nazio mailako txapelketetan. Wikipediak ez du errealitate osoa, bere osotasunean islatzen ez da, Sustrai? Zer da zuretzat bertsolari izatea, edo jendeak nola irakurtzen du bertsolari bat? Osatuko dugu Wikipediako azalpena, baina egitan eta sinceridadez txamponaren bi aldeak erakutsiko ditugu. Batzuentzako tradizio da, beste batzuentzat arte, definizio bat topatzea kostatzen da baldin baite. Eskatzen ditu lana ta gero sozialki zenbait talante. Ezagutzea amaika herri, personaje zein elkarte. Itzen gainean ibiltzea da berso jardunaren parte. Itzetik jausi eta itzorrek zapaltzen zaituen arte. Baina gutxitan lotzen direnez, lan jarduna ta kultura, bersolariei eskatzea da, jendeak duen ohitura.
nere neskantzat egin berso bat, pizdiezaiola lilura. Egin zaidazu arren eskela, usatu dadin tristura. Naizta isilik egiten diren, sarritan hori ta ura. Batzutan gaizki ulertzen dugu, herriaren zerbitzura. Tala gabiltza aste bururo, kantuz plazatik plazara, gure zorion ta gure penak ez litezkela ezaba. Naizta tarteka nahiko genuken, anonimato patxada. Erakusten dut tinko mantentzen, pitzatu gabe fatxada. Bersolaria definitzeko, esaldi bakarra ara. Bersotatikan ezin bizita, bersotako bizi gara.